Eta hor ikusten da, argi eta garbi, 2011-tik ez dagoela inongo aldaketari. Tratua jarraitzen du, bai arlo politikotik, administratiboki, dispersioarekin eta hori, baita ere justizian, tratua segitzen du biziki bortitza eta gogorra izaiten. Eta ez dutela, ez politikoak lan, ez justizian alean, kontutan hartzen egoera berrian. Orduan, azterketa hortatik, esaten dugu, epaitegietan eramaten dugun defentsaren ondoan, behar dugula sortu beste espazio bat zuzenbide aktual, artean, beste espazio bat zerbait berria, eragin ahal izaiteko, lortzeko mugi arazten pixka, parean dugun inertzia hori eta parean dugun batzutan etxitura hori. Eta, reflexio hortatik ateratzen da, pixka bat batzordearen sorera, baita ere ukitu denborarekin eta azken urte hauetan ukitu direlako hainbat juristak estatu frantsesean ezagutu dutena, ez dutela ezagutzen eta ezagutu dutena Euskal Herriko egoera eta argituak izan direla eta bolontate askorekin nahi izan dutela implikatu hortan. Orduan, hasi gara biltzen Parisen, lehenik 2015-ko irailan, iraileatik goiti. Talde txiki bat ginen, Serge Portelli epailearekin, biziko fermatua da estatu frantsesean, Pariseko Tribunal Correccionaleko presidente hoia. Philippe Texerekin, Cour de Cassationneko epaile hoia ere bai, La Sorbonneko ikertzaile batekin ere bai. Eta pixka bat pentsatzen, bakoitzaren haremanak baliatzen, nola sortzen ahal dugun sare hori, iniziatiba batzuk hartzen, ikaskiak egiten, hori beti helburua izan da, nola guk jurista bezala laguntzen ahal dugun presoak kaleako bidean izaiteko.